Epa, ireki WhatsAppa, ikusi alduzu. Badira txorimalo emeak, polizia eta suhiltzaile diren neskak. Badira sirenak, sirena eme eta arrak. Neskak zein mutilak nahi dutena izan daitezke. Iratxo emeak iratxo arrak bezain ugariak dira. Zoragarria da, maitagarri arrak ere badaude. Eta denek indar bera dute, ez dio axola azalak zer kolore duen. Badira sagarrak, udareak, marrubiak eta gereziak. Denak arruntak, denak bereziak. Bada leku bat non bi aita familia bat izan daitezkeen. Bi ama, ama bat edo aita bat bikotekiderik gabe. Ez dago armarik urpistolarik izan ezik, ez da hormarik ere. Neska hau ez da hijitoa, dantzaria da. Eta nolakoa da hijito etniako neska bat? Ba horrelakoa, edo horrelakoa, edo auskalo, beste edozein bezalakoa. Neska kara jasotzaileak ikusiko dituzu. Neska surflariak, soldatzaileak eta kondesak. Bide batez, zergatik ez da ageri gurpildun aurkian dabilen personarik. Bada leku bat non personek bizitzeko izateko begiratzeko hainbat modu dituzten. Gure mugikorretan jade instalatuta dago bizikidetzaren hizkuntza. Gure buruan instalatu ote du.